Bueno, arratsaldeon, gabon, egunon, ez dakit, nondik edo nola, edo non, edo noiz, hobeto esan da. Entzungo zuen hau, baina, bueno, ongi etorriok. Nire gelatxora, etxeko gelara, eta, bueno, eskerrik asko zeuen gelan sartzen ustegatik. Dakizuenez, bueno, gertatzen direzen gauzeak direla medio, holan, moldatuko gara apur bat klase desberdin batzuk emoten, klaseak baino gustatuko litzaidake zeuentzako iradokizun tarteak izatea, zeuen gitarraren ikaskuntzan aurrera egiteko iradokizun batzuk, nola klaseak berez ezin ditugun emon era normal edo ez tipiko batean. Lekuan edo klasean, eskolan, akademian ematen ditugun klaseak, erabatekoak direz, bion ikaslearen eta irakaslearen arteko erlazioan dute funtsa, eta horregatik, hau klasea baino, gustatuko litzaidake zeuentzako azalpen bideotxo bat izatea, eta, etxean egiten dozuenarekin, zeuen lanarekin gidatzea eta laguntzea. Momentuz apur bat orokorra izango da, eta, norbaitek galderarik edo badeko, gustatuko litzaidake, gure gase jartzea kontaktuak, eta geuk egingo genuke apur bat zuzeneko mantenimendu edo jarraipen hori. Azkar eta lasai, gustatuko litzaidake gaur eskala oso importante bati buruz hitz egitea, gitarra munduan niretzako igual basikoena edo oinarrizkoena izango dana, mi menor edo sol mayorreko eskala, badekizuenez, eskala bakotzak, eskala mayor batek, eskala menor bat deko erlatibo moduan. Eta ez badakizue, lasai egon, momentuz ez bagara horretara heldu, entzun dezazuen, zelan, bi eskala desberdin sortu alditzakegun, nota berdinak erabiliz. Hau izango da, mi menorreko eskala. Mi, fa sostenido sol, la, si, do, re eta mi. Eta baina hasiko naiz soletik. Eta izango da, sol. Orduan, entzun eta ikusten duzuenez, nire posizioa gutxi aldatu da. Notak berdinak direzelako, noten izenak berdinak direzelako. Ulertu behar duzue baita, eskala bat ez dela bakarrik gitarraren tartetxonetan geratzen. Pentsatu pianoan badeko guz, hainbat eta hainbat nota, eskerratetik eskuinetara. Eskala bat amaitzen danean berriz hasten da, ez? Gorantza egiten dago. Gorantza. Gitarran gerdina gertatzen da. Eta bar. Kasu honetan, gitarra akustikoa hartu dut, zeuen gitarra klasikoetan edo akustikoetan eskalatxo edo ariketatxo hau jorratu dezazuen. Elektrikoa dekozue gainean edo hurbil erabilizazue, bildurrik gabe, azkenean musika da, notak direz eta berdin da ze instrumentu erabiltzen dugu, baina gustatuko litzaidake gaur enfokatzea hau apur bat gitarra klasikoarekiko eta gitarra akustikoarekiko. Jotzerakoan eta soinu ateratzerakoan ez, geure eskuak direz erreminta nagusiak. Gitarra da medioa, baina guk gara erremintak. Gitarra elektrikoan dakizuenez, amplifikadorea, distorsioak, efektuak eta erabili ditzakegu, eta horrek ematen dio soinuari pertsonalizazio bat, soinu bakoitzak ematen dio bere rollo distintoa. Baina gitarra klasikoan geu gara. Hemen entxufatuta nago, honek mikrofono bat dekolako, baina berez ahotsantzarako erabiltzen dudan mikrofona baita hartzen dau soinua. Soinuak, kutsak funtzio osoa egiten dago, amplifikadore funtzio egiten dago, bai honetan, bai klasikoan, horatzen deko den klasikoan, baina soka bat txarto dekot eta nahiago dut momentuz hori, bankilloan ustea. Gustatuko litzaidake, tontakeri baten bidez eskala honen sonoritatea zeuek ulertzea, bale? Ikusten dozuenez, niko lan jotzen baitut notak, sonoritate bateko. Eramaten digu
nolabaiteko gauza batzuk imaginatzera edo soinu edo kantu mota batzuk imaginatzen. Holan egiten badut, beste batzuk. Baliteke gogoraraztea, ez? Baliteke soinu argiago bat, ez? Eta hau soinu apur bat ilun bat, ez? Eta esango zuen, bale, baina hau ez da nota bat, hau akorde bat da. Akordeak klasean hitz egin dugun bezala, nota kopuruak dira, ez? Nota multzoak. Esaten dugun bezala, hau nota manifestante bakarra da eta hainbat nota batera soinu egiten dutenean, manifestazio bateko moduan, zertatzen da, dana batera, ez? Entzuten dela, soinu bakar bat izango balitz bezala, akordea. Bale, baina, akordeen eta noten arteko erlazioa baita ikusi dugu noiz baiten klasean, orduan, ulertuko duzue, mi menorreko eskala, mi menorreko akordearekin zerikusia eukitzea eta soleko, sol maiorreko eskalagaz. Eta ikusi duzuenez, badago erlazio oso estu bat, haien artean. Gustatuko litzaidake, gogoraraztea apur bat txikitan edo, lehenago, dikan txikitxoak basarie, lehenago telebistan ikusten zenituzten marrazki bizidunak gogoratzen. Eta nik txikitan, neukan bat oso, nire buruan betiko, ez, geratu dana, eta da Sintxanen kantua. Melodia hori pentatonikoa da. Pentatonika zer da? Bere izenak dioenez, penta, bostetik dator, greko horretik. Eta bost notako eskala baino ez da. Badeko zue hor apuntatzeko, tarterik. Zango dizut, lasai, zentzut ere zen sol maiorreko eskalako notak, eta gero sol pentatonikoaren notak, bale? Bakarrik da puntatzea eta gero bideoan zehar entzungo dituguz hainbeste eratan eta hainbeste alditan zeuek argi eukin ditzazuen. Orduan, izango da sol, lehenengo nota, la, gero si, gero do, gero re, gero mi, gero fa sostenidoa. Sostenidoa da almohadilla, ez? Ditzen digun hori, traola, uste dut, euskaraz igual, uste baietz, hashtag, edo. Eta amaitzeko sol berriz. Hau da. Errepikatuta, elegaz errepikatu, sol, la, si, do, re, mi, fa sostenido, eta sol. Vale? Hoi izango ditzateke sol maiorreko eskala. Eta orain ingo dugu sol pentatonikoa. Vale? Erreza da, eskala berdina, bi notak enduta. Vale? Eta nahi dut behian, idatzi dituzuen noten, beko partean, idaztea. Kointziditzen badute, idaztea. Eta ez badute kointziditzen du, saltatzen badute nota, hurrengora. Pasatzea. Vale? Sol, la, si, re, do saltatzen dugu, mi, eta amaitzeko sol, fa sostenido saltatzen dugu. Errepikatuko dut. Sol, la, si, re, mi, sol. Hori da. Eta zengo zu, eta honek zer ikusirik badeko benetan kantu horregaz? Bai, azkenean, guretzako buruan, soinu hori orientalak beti eukin dau pentatonikaren imprimak edo selloa, ez? Tordun. Notak, esango ditut, errez, lasai egon, fijatzen basarie, aterako zuen super errez. Importantea, eskerra, bere posizio
hoberenean jartzea, ezkerreko eskua. Kasu honetan nik esango nuke bigarren trastean hasten garenez, bigarren trasteko sokak lehenengo atzamarregaz jotzea. Eta era honetan hasiko gara jotzen sol, gero mi, gero re, gero mi, gero re, gero sol berriz, gero mi berriz, gero re berriz, gero mi eta re, eta orain pasatuko gara pentatonikatik eskala maiorra. Sol, fa, mi, re, si. Vale? Errepikatuko dut. Entzun lehenengo ariketa osoa eta gero egingo dut berriz lasai-lasai. Vale? Errepikatu dut beste aldi baten. Bat, bi, hiru, lau. Bi, hiru, eta lau. Oso ondo. Bale, eta honen atzetik, ariketa moduan, egingo dugu baita, eta geratuko naz apurtxo bat jotzen, bi akorde hauek, sol maior, ezagutzen dituzunok ja akorda jotzeko. Ezagutza badekogu, jarri zazue, bai hau, bai beste hau, batzuk ikasten duzuen beste hau. Eta gero mi menor. Orduan, rockabilly klasiko baten moduan ibiliko naz, egongo naz minututxo bat, basea jotzen, zeuek hau egin egazateko, egin ahal izateko barkatu. Bat, bi, hiru, Vale? Hasiko naz ni akordegaz. Orduan, kantatuko dut lehenengo akorden gainean melodia zeuk ulertzeko, eta gero, segun lan izango da. Eta honegaz, amaituko dugu arkoz, bale? Eskerrik asko.